Osasun iraultzaile FM-ren 38. atala. Osasun munduko gaien inguruko informazioaren transmisioa arrazoimenean, zientzian eta pentsamendu kritikoan oinarrituz. Kaixo, Ales Arratezelaia naiz, dietista eta divulgatzaile zientifikoa, eta ongi etorri Osasun iraultzaile FM-ren 38. atalera. Gaurko atalean, hilabeteroko zitari utxik egin gabe, beste gonbidatu berezi batekin gatoz, Oiana Azkorrobeitiarekin nahi zuzen ere. Oiana mendizalea izateaz gain, mendi lasterkari eta albaitari abadinotarra da. Horrez gain esan behar da Euskal Herriko Artzaintzakurren elkarteko kidere badela, Euskaraldian 11koan izana, dantzaria, baina horren guztiaren gainetik bera ama da, bi mutikorena, Aiuitz eta Ametzena hain zuzen ere. Kirolari modura esan behar da, naiz eta 18 urterartekoak atletismoan edo pistan egin zituen, ordundik gaur arte mendi lasterketan nabarmendu dela, eta bai nabarmendu ere, bere palmaresa edo zein harri eta zur geratzeko modukoa delako. Eta albiste ona zein da, oraindik ugaltzen jarraitzen duela, eta hala opa diogu denbora luzez. Hurrengo minutuetan podcastean kirolari, osasun mentalari, naturari edota berak duela urte batzuk argitaraturiko mendiaren altzoan liburuari buruz hitz egingo dugu besteak beste. Denborari galdu gabe goazen elkarrizketarekin. Oiana Azkorrobeitia, ongi etorri podcastera. Zer moduz gaude? Baderto, oso ondo. Duela hilabete batzuk Markina Xemeinen izan ginen, hor mendi hasteko solasaldi batean, hartu genuen biok parte. Ura aterpean, kulturaretoan egin genuen, euri egun baterako leku aproposa, noski, gaur aukeratu duzune leku hau beste gauza bada, ezta? Bai, elkarrizketa lan iteko informala da nien dani bitzotolako leku bat, albada eta horako guraldi bataz, kanpuen, hobeto, eta leku horan izango leku politxe eta asko sobeto ben. Osagai guztiak dituela, ezta, elkarrizketa on bate ateratzeko. Ekin egingo diogu, elkarrizketari hasiera emateko, zure astapanetara joango gara, kirolari bezala zure lehenengo urte horietara. Aipatu dut urte hauek atletismoan edo pistan egin zenituela eta ordundik gero, hortik gero mendiko lasterketara pasatu zinela eta ordundik gaur artekoak horre egin dituzu. Nolako izan zen batetik besterako trantsizio hori? Ni 18 urte arte hori atletismoen, ni beti mendizale izinaz beti, eta hor beti mendizen. Este bururo, gurasuekin ez pasan, lagunekaz, mendi beti. Eta gero, 18 urtera probate gogaitute itxina ben atletismoen, entrenamientuak eta zinaiko gogorrak eta 18 urteko pertsona bat eguel gure dugu etxo lagunekin egon, eta ikastera jo nintzen ez Zaragozara, bertan bera itxina ben. Orduen, ni mendizen hasi nintzen aineketan bueltan, handik amaitu karreria, eta zelan mendizen beti bilizina zen, eta aineketie bai, nire koinetuek ez uste karrerak orduen zinaiko barrizek, 2006, 2000 urtin hasiko ziren lasterketak hemen Euskal Herriak, nahiko barrizek, eta ingo zu probetako, hola izan, lelo, hasi ginen, eta lasterketa hori gainera ez dut amatu ondo urten, erdi pajai sartu jatan, eta erdi esperientzia hona esan izan, baina hasi ginen hoxe, baineketi lehen ibili nintzen ez, da mendize beti ibili izan ez, bilek ustartute, hasi ginen, da gerostik hemen gabiz. Eta bai ongi joan ere, aipatu dut, zure palmaresa edo garaipen esaku hori, edo zein harri eta zurre geratzeko modukoa dela. Esango banizu hor garaipen saku horretatik garaipen bat aukeratzeko edo garaipen bat beste guztien gainetik kokatzeko, zein izango litzateke, berau? Ni garaipenak, goaz politeki batzuk, baina umiekin da eta sartu eta politek. Garaipen bat holandeketena politien, da bengo bertako ambuto vertikaleko nik erazen da bela, vertikala ondala 2017 nazakortan. Politie bertan zalako, etxin zalako, eta ganera errekorra inaben egun horretan, gaur egun ez daula inok tapa errekor hori. Orduen hori oso politia izan zen, adibidez, eta da gaur egun, ze hor dau, momentuz niri da errekorra. Eta oran beste bat eketena buruen izilik osko sufriuna lasterketa bat balde boi, Katalunia aldien izan lasterketa bat. Sufriuna asko, baina kostea eta meta aiegetik, eta metatik, metro ora ikusuna lehenengo konezkin, ibigarren jonitzen. Eta harrapa hori naben da irabazi naben karreri, ez? Hain beste sufriuna ben, zene behitu, karreri hori zen, behitu irabaztio ganera umiek izatu nintzen, da errementaute, baina okian bere zer hori bori. Hain beste sufrimendu eta gero behintzet, okin nabalako nire sari hori. Eta etxekoa eta gehien sufritu duzun hori ongo lirateke guztien gainetik. Hortaz, badakit,
bai Euskal Herri mailan, zein Euskal Herritik kanpo ere, milaka txoko eta naturaren beste horren beste adierazpen ezberdin ikusitakoa zarela. Jarraian, hori kontutan hartu zer egiteko eskatuko dizut, alde batetik Euskal Herri mailan eta gero Euskal Herritik kanpo, esateko zein edo zeintzuk izan diren, Oiana Azkorrebitearen bihotzera gehien heldu diren mendi edo mendikateak. Etxekoekin hasiko gara. Bueno, Euskal Herri zen, nabarmenduko nuke, Euskal Herri zen, igual kriston mendizek ez dauz, konparaute beste leku batzutan, baina, girue ez, girue batez be, lasterketetan ikendan girue, bete ipatzen da segama bat ez, zer dan segama, mendize badeko kriston mendize, baina ez da holan, zera, baina ambienti ekinan, girue ekinan harri zen. Lehen ekin zen agaiz nietzako, 2009-2008 hortan ninguena lehenengoznik segama. Eta giro hori, lehenengotan bizitan giro hori horizta bitun, nik bizin zen abena lehenengo urte hortan, dauen gentian dauen afizinu Euskal Herriko zuharrikoia, gaur egun ez da golan, gaur egun beste historia bada. Gaur egun segamaz enaz geratzen, aurrekoaz bai. Eta Euskal Herriko lasterketa egin nuke danak dekiela sozer. Espada mendizia, kriston mendiz espada, bada herriko ambientie da, karrera osteko sozer antolakuntzia. Danak eki sozer, baina Euskal Herrizi ustotelako zentzu hortan ezberdina dela, ez? Euskal Herritik kanpora basuz, Espainian aldera, mendize badauz, piko zera basue, solako lekutara, kriston mendize dauz eta kriston lasterketa dauz, baina ambientia ezteko zer ikusirik, ez? Orden, ni Espainia mailan igual esteket lasterketa bat ulan, zateko, kriston lasterketia, igual kangasekue, kangaz da honizen egin lasterketa bat, horraz geratuko nintzeke, lasterketi bera pasada badalako eta jente oso majo daulako. Eta gero kanpora basuez, ni Italian asko beriken hau, Norvegian bebai, ordo lasterketa batzu, claro, eske mendik urte dantza eta Dolomita batzutara joetie, hori da pasada, eta nibiltien mendizen, mendizalintzako pasada bada, ez? Eta Norvegiako bardina, ni Norvegian Tromson egon nintzen, lasterketa hori bere unien diseinatu bene Kilian Jornetek, eta lasterketa hori izan ni gatu nintzen harrita zur, ez? Zer sana, zer gainun, zer igo gainun, orduan lasterketa horre pai, deguaz zertute, beha nik esango nuke ambiente, lasterketa holan jenti animetako karrera bat ikera Euskal Herriko ambiente bat moduko ez da hola inun. Hortaz, Oianaren erantzun hori. Gaurko elkarrizketari, gaurko elkarrizketan osasun mentalari ere, tartetxoa egin nahi izan diot, eta ordua honen inguruko nire galdera. Badakigu, populazio mailan buruturiko hainbat azterketa edo ikerketaren arabera, azken hamarkadetan bereziki osasun mental kaxkarreko datuen kopuru hori, goranzko batean dagoela erabate murgildua. Baina datu hauek hor zehatz-mehatz aztertzen jartzen bada bat ikusten du nola 2020ko udaberriko aste hilabete horietan datuen gorakada nabarmen bat egon zela. Datu horien kaskartzari dagokionean. Hau justu konfinamenduko edo etxean sartu gintuzten aste hilabete horietan gertatu zen. Esango zenuke kontutan hartuz osasun mentaleko datuen kaskartze bat multifaktorialtasun batetik agertzen dela. Esango zenuke faktore horien artean ingurune naturarekiko kontaktu falta hori hor garrantzitsuenetako bat izan zela. Bai, batez be gaztietan. Nik ustot guk nagusiok oso pendiente hongin umiek, bestie, guk umie txikitxe egon kezan. Baina nerabe bat, 15-16 urteko bat, etxien sartzie, esteko zunien kontaktorik kanpokua, nimitzat ezke dala gauza oso basikue, ez ja konfinamentu gara izen, ostantzin bebai ez, konfinamentu izan derregorrez gauz barruen, derregorrez ezin egin ezer, gaur egun ez tekut derregortasunik eta jente asko dau bardin ez, ez da txetik urtetan. Ordena horien dau, ere mobidetan, eta horrek, moten da zen, kaltie itzela da, ezke burureko. Biu kanpuen etxi hartzie, biu euskiz hartzie, biu arnazestu bat ebotatie eta gorputzei motia putxo bat. Hori da, baina hori ikusi da, bat zertute dauz, ikerketaine dauz, kirola bera, ez ja kanborde, kirola bera putxoareki ez, onura deko zan, ez? Hori konfinamentu ondo ikusi zan, ze datu txarra egon ziren, baina gaur egun nik ez dakiz ze puntuaino egon atlan egon asuntua, gaur egun be.
Bai, azkenean denak eragiten du, kirolak, naturarekiko kontaktu falta horrek, eta hor guztiak batu ziren eta emaitza edozeinek ikusteko moduan, ezta? Aurrerantze joko dugu, ondorengo galdera hau zure lagun eta kirolari Ainhoa Lendinesi ere botanion. Zu kontutan hartuz, iraupen luzeko kirol proba horietan nabarmendu zarela bereziki, hauetan zer esango zenuke dela garrantzitsuagoa? Gaitasun fisikoa, ala gaitasun psikologikoa? Burue. Hori, baina horretik, normalien, iraupen luzeko lasterketa adin batetik aurre jende ez. 20 urteko, 25 urteko batek ez da usen 1 kilometroko lasterketa bat. Baina ez delako gai buruz. Fisikoki bai, fisikoki gai da, baina buruz ez da ez. Azken baten hori izpeitze moten dago eta gaitasun pitie buruz esateko gaur urtengo naz eta midaz 1 kilometro. Enbiduaz 15 orduko lasterketa baten diot. Hori asimiletie, 25 urteko batek ezin jau. Alperria, zorredeko 25 urtekoa da oso biziz beteta da, deko txispa hori guk ez tekun, ez? Gudeko gehiago, pazientzia, deko gehiago, esatik, venga, bai, butengu, lasala zaiengu, eta ez da gaitasun fizikoa. Ze fizikoak egun zeinke, gutxi gora bera, eta baina ingozu, begon 15 bare gogoi orduten, baina ingozu, ze buruek dino bai ez, ez? Ordunetzeko ez dakit, portzentaia ez dakit neuk jaingo zaten, zenba dan, euneko zenbat fizikoa eta euneko zenbat burue, baina oso importanti buru oso. Hortaz gaitasun psikologikoaren garrantzia bereziki iraupen luzeko lasterketa horietan. Goazen beste galdera batekin, honek beti ematen du zeresana edo jartzun bat beti izaten du Espainiako selekzioaren galdera da hurrengoa. Prest, erantzuteko? Bai. Ez dakite gure entzule edo ikusle jakingo duten, baina Oianak behin baino gehiagotan egin diouko Espainiako selekzioarekin lehiatzeari. Tartean, mundu mailako txapelketa bati ateak itxi zizkion bere balore horiei tinko utziz. Oiana, azaldu iezu gure entzule edo ikuslei, zergaiti jartzen dituzun zure balore horiek mundu mailako txapelketa baten gainetik? Bale, banitzako dalako gauza basiko ez, gu mendiko korrekalariok nire kasuen eta beste hainbat kasuten, gaur egun Euskal Herri mailan egonik ez 2-3 bizi direnak horretatik, beste anok hau da guretzako afizio, hobi, deitu gulzun horren. Orduen, nik ez teket inungo nozezearik, ni euskelu nahi zindan, nahi balori edekuaz txikitetik, etxetik hartute. Txiki-txikitetik, gura zuen gandi jasot beti zergarez, hizkuntza da, gure kulturi, hor ez teket inungo nozezearik Espainiako banderie paparren hartute inora joeteko ez. Orduen, bat galetutu nien, baina bitu munduko txapelketara joen zeinke. Da, ni munduko txapelketara joetie, hemen, Espainiako banderiaz. Zer ondo ikenen bot, gainera, entzumierra, hino espainola, podiumien. Ez duzte konpensetan inora, ez orduen. Apurtxo jakin bihu, ni neuk bahaki bintzet, zer dauen zeren ganetik, eta zer ez dauen debalde moteko, ez? Nien hau prest, puntuko karrea bateaitik, Espainiako banderioteko paparrien, hau prest, oin arten joten bier guztize, ero ni izena beti pertik hartzen biltzeko karrera bateatik, ez? Zer irabazi biot karrera batera joetiarren, ez tekete zer jokuen, zentzu horretan, ez? Nik oso harri ikusten dut, eta nire izle hori, munduko txapelketako esauztien zan vertikala irabazien abelako vertikal bat, eta beste bat esauztien gainera oso rollo honaz, ikusten selekzionadorek Espainiakoek orduen zan Nuria Domínguez, oda Marta Domínguez kortako zaie, haineketalari oso ona izen zana, haren aiztie egon zen, eta lagune zan, gaur egun lagune da. Eta ikusten da, esauzten, ya sabrás para qué te llamo, Dani, sí, y tú ya sabes cuál es lo que te voy a decir, da, sí, pero tenía que llamarte, ez, por da barren genion, da, ya está, da, punto, ez, da, eta esango dut, nik horrek, esazuko mote horrek, ez da soporatzen ezer. Nik uste dut gehiago dala, soporatzen dala, ez epillo behiu. Danok ingo haunke bardin, nik ina emoruen, bestain batzuk ezabin, danok egun ginen hor tinko, jo, beste gorgoi bat izango litzek, ez? Gero esatie, karre hortara, gaur egun ez like, baina lehen joan zenkien aparte. Ez euke puntu hauko, baina joan zenkien popular moruen, ez? Zako poritxo izango zan, joan popular moruen, aie gaulelengo irabazi, ze honena joeten bada, dekurriña bat agertu, da esatie, betxo, nor da ba? Ez espainola euko jutzo, eta joan da bere kabuz, eta euskal lune da, eta euko jutzo, ez? Horrek aukeri euki itxeko munduko honena dien honenak, ero
eta bada Euskal Herrian jente hori lekena, ez? Baina ez da beken, ez? Horren ni beti izan dut, gauza batzuk hain basiko, hain argi ikusten doazenak, da ez dotik gaitzen zelan jente gestasuna hain argi ikusten, ez? Ero eskuta hoiten dan, ero lotzie dauen, ez dakit, nik horrek gauzok urte asko gehiago, eta gaur egun unio argila ikusten duaz, bat ez be gure kasu, meniko lasterketaren kasu, ez? Ena sartuko sekule, ez futbola, ez ziklismo, ez zidari pesteket, eta ganera ez da nire kontu, baina meniko lasterketetan aukeri dekunien, eitxeko hori, nik argi ikusten dut gauza bada, oso argi. Bai, zure kasuan argi dago, ez? Balantze bat egiten duzu, eta onurak baino kalteak altuagoak direnez, esesko hori ematen duzu. Oso ongi, aurrerantz joko dugu, Euskararen gaia atera duzu, baina aurretik elikaduraren gaia mai gaineratuko dugu. Ikusteko jana zuk azken 3-4 hamarkada horietan, kirolari bezala zabiltzan hamarkada horietan, zure elikadurak trantsizio horik edo aldaketarik egin duen edo izan duzun edo ez ikusteko, ondorengoa eskatuko dizut. Alde batetik nahiko dut esatea zeintzu ziren zuk duela 3-4 hamarkada horrela, bote lasterrean gehiagie pentsatu gabe, gehien asterokotasunean gehien kontsumitzen zenituen 3 elikagai, eta gero berdina esatea, edo berdina egitea, gaur egungo 3 gehien kontsumitzen dituzun 3ekin. Hortaz, duela 3-4 hamarkada gehien, zeintzuk? Oitxura asko neuken fruti jateko, fruta asko. Fruti asko, eta zan, kirola iterzunez, jandiozu hidratuek. Makarroiek, eta igualo okelie, baina gehien bat zan hori, fruti asko jaten dabe. Bai. Gaur egun ez dut apena fruti jaten. Ez. Gitxi, oso gitxi, eta askoz gehiago sartzen dut proteini, eta askoz gehiago adibidez lehen gaztai eta intxaurrek eta neuken oitxurarik jateko, adibidez. Eta gaur egun egunero jatuten gauza bada, arrautzak egunero jatuten gauza bada, ez? Eta ikusteot onura, nik adibidez, egizan nik egiten duala erde asko hortan da, ayuno intermitente. Bai, aldizkako baraualdiak, bai. Egiten duala, egiten dut, ordutegiz, holan suerta biatelako, eta ondo juten jata. Probabina bez, ordutegiz nik, zan justo ortegi batzuk, entrenamiento, armozue, juntean diatan baskaiz, edana batera, armozuek endukot, eta baskal dugot, ez? Sin más, oso natural bat izen zen, forzau bat. Bai. Eta egizia kasu hortan, oso ondo torten jatan niri, izan duten da. Intxa horre, gaztai, arrautzi asko jaten dut, aina, adibidez, fruti egitzi hau, eta hidrato bestu, azte beti hartin iztot hidrato asko jaten, adibidez. Orain igual gantz edo koipe osasungarria gehiago, proteina. Eta igerriken dut, hobeto, aineketi hobeto, entrenamentuko hobeto. Gero igual, noski, karrera egunetan, azkenean hidrato eta xurgapen bizkorreko jaki gehiago. Kargi egin dute horreko pare bat egunien ero, jaten dute hidratu, eta gero, normalien, karreran armozu ez dute egin, armozu horik, eta gero gelak ebalten duaz, horren gelak inaputxua konpensetan do gero nuen gelak hartzen. Gaur egun behar bada konstienteago zara, elikadura honek edo nutrizioak duen garrantziari buruz edo, honen inguruan? Gaur egun daulako informazio gehiago. Untala esatu, ez da bat amarka da, interneta be, euen interneta, eta soziala, ez egon olako oso gitxi orduen, zuk etxien jaten zainoen, ez? Normalien, gora zuzera datutzuen, hau janbida, frutia janbida pilo bat, eta berduri asko jateot, berduri baina zan fruti zan gauza bat jani bizana, ez? Eta holan zan, ezepazten da bezartu dela informazio pilo bat daun, dauzen momentuten zuzartu zeinke, zer da honena ultra bat ekeko, linaz behitzeko gauzoko, baina badau, dana dekozu, gero eta nutrizionista gehiago da, gero eta korrikalari batek, nutrizionista deki gehienak, dan gehienak hortik bideratzen dago entrenamentuk eta historizak, orduen, gaur informazio da, lehen ez egoena, orduen horraiki da, nik uste dut be, ni sartu bariko horretan, edozen momentuten agertzen jatzu zen gauza die. Hau jaten bozu ez dakiz eta sartzen baza, informazio pio dekoz. Hortizuz ikusten horren garantiziak dekona. Gaur egun dauzen emaitza pilo bat, azterketetan, ez teki bakarrik zer ikusi entrenamentuekin, asko di likaduri, asko eta asko, lehen esan moten garantzia hori likaduri. Eta beste kontu bat gaur egun gehiago lantzen dena alderdi psikologikoarena ere bai, ezta? Eta gaur egun esango dugu azkenean integralagoa dela, ez? Azkenean
lasterketa hor punta-puntan dauden korrikalari horiek, integrala den izaten dute, esango dugu, entrenamenduaz gain, elikadura, osasun mentalari, osotasunean, ez? Integralagoak, korrikalari integralagoak edo alderdi gehiago lantzen dituztenak dira, eta seguruenik gaur egoerak bultzatuta, ez? Azkenean esan duzuna informazio asko dago, baina informazio hori polarizatua ere azaltzen da, ez? Batzuek beti segun ze bitarteko edo nondik biltzen duzun informazio hori izan liteke estremoetatik etorritakoa izatea, eta hortaz informazio asko, baina aukeratzen ere jakin egin behar da, alderdi psikologikoa landu, guztiaren uztarketa bat edo oreka bat beharko litzateke, eta gaur egun horrek sekulako garrantzia dauka. Guztia ikusi dugu, entrenamendua, elikadura, alderdi psikologikoa, goazen euskarari kolpetzera. Badakit Oiana, Euskaraldiaren jarraitzaile sutxua zarela, azken edizioan 11koan ikusi zintugun, eta oro har esan behar da, euskara zure egunerokotasun horretan ezinbesteko tresna dela. Hala ere ezen nuke esango euskararen alde egiten diren ekimen guzti hauek, edo gehienak, euskaraldia, korrika, kontutan hartuz urteko egutegi hori pintzelada soil batzuk direla, hori kontutan hartuz, ezen nuke esango azkenean euskarak egunerokotasun hori behar duenez, hor, ze falta zaigun zeintxasi hori badaukazu edo euki dezakezu? Euskaren egune, esaten du, euskaren egune esan ez iztibiko ez. Gaztelanen ez teko gaztelanen egune, frantzesak ez teko frantzesan egunez, euskeri zaiteko euskeri egune, bidalako gaur egun. Da zaitxe bida, geuk ez duleko berbaiten, ez, geuk. Ni pai, baina egize da, esan duen helen apurtxu bat eguna berbaiten. Gero eta gehiago ikesten da, eskoletan dan euskeraz da, eta jakin, jente asko daki, umiek eta asko, baina gero erderaz egin da, batez umiek, ez, hauen artien, entzuten dozuz, euskeraz, bizi eskolan euskeraz, gurasuko euskeldunek, baten ongo da erdeldune gurasue, baina euskaraz ikesten duzu alkarraz danok, eta erdeaz abiziaz. Orduen, hor dago izaten duzu euskaran egune, euskaraldia, korrekie, eta danok milaka pertsona horretara bultzatzen dago hori, eta danok horren alde gauz, baina hori ez da kustinista egun baten horren alde gotien, danok oso horren alde. Eta zer egiten du horraz, kontzientzia hartzi da. Eta hori, hasi bida zaparrotatik. Eta nik uste problema hundiz dela betiko moruen, interneta, sare sozialak, ze konsumitzen dauen ume horrek, ez? 14 urteko ume batek 12kuek, gure mutikok 12koz, eta askatzutu nien sozial ikusteko, ordu erditxo bat badeki ikusteko mobilen sozial, die kontenido dana da gazteleraz, eta di kontenido batzuk, topoizu sozial euskeraz. Da, eske, hau ez da euskeraz, ja hori ez, ez da sozialtoko euskeraz. Da, ez da ez da hola, ez? Ez da, eske, baina ez da aspertu ikien da bestiekaz. Horren, karo, hori da noi konsumitzen da, bebe da noi. Eta gure barik, haure gero, guriek adibidez, etxien nahiko zertuta dugu, guriek erderaz eta bengo sekule, baina egize da, gure barik, azteza, berbak eta erderaz egiten, eta eguen zeko ziente erderaz abizen dipe. Guri miek askota, ke bainada, oin da modan da humietan, ke bainada eta no me renta. Hoi da humietan da modan, ez? Zer sabiz izaten da? Eske, besan bestera baten, no me renta, zer da no me renta? Euskara tuxu bestera baten. Esto te ingurero, esto te kompensetan, ero, kompensetan erderaz da, baina esto te ingure. Ez dakit, topo isu ez, eta pauleik ez, ez? Eta guk horako berrek ez gainune balten, ez? Da, karo, zer da ze informazioa jasotzen da ben, ez? Orden, ze soluzio, ze formula magiko, nik ikustu dut dena dela hori, oin egize da, eta hauzela plataformak euskara pantailak euskeraz, loako plataforma hasiela sartzen, gehiago sartu bidea umiek konsumidea askoz gehiago. Zezklatu umie da, erder eta bizina umie die gaur egun, umiek. Eta horrek bultzatu euskera ikiera, zozelan bultzatu bidea. Eta nik uste dela, asko dela, sare sozialak, interneta, telebizinue, hortik jo bida, baina dola, birra asko atzetiz, asko da. Beste kontenido danak, dana tapetan dabe. Euskerazko podcasten kontsumari dagokionean ere igoera bat egon da, eta gu hemen gabiltza, eta hementxe jarraituko dugu.
Euskararekin jarraituz, duela egun batzuk Euskararen egun hori izan zen, eta ni datu batzuk eta aztertzen egon nintzen edo ikusten, eta deigarriak egin zitzaizkidanez hemen elkarbanatu egingo ditut. Gaur egun badakigu euskalistunen, mundu mailako euskalistunen kopuru hori aztertuz gero, sekula egonez garen kopuruetan gaude, sekula baino euskalistun edo euskaldun edo euskara dakiten pertsona gehiago daude mundu mailan. Ze gertatzen da? Euskararen erabilera hori edo kaleko erabilera hori urtez urte jaisten ari dela. Ez horrela paradoja moduko bat ematen ari da. Hau zergatik gertatzen da? Hain handi batean esango nuke, jendeari euskara ikaste horrek lan munduan bereziki ate berriak eta zabaltzea ekartzen dio, eta euskara ikasten dute, lanean erabiltzen dute, eskola ikastoletan baita ere, baina gero hori ez dute gainontzeko esparruetara euskararen erabilera edatzen, eta horregaitik daude horregaitik daude beranzko horretan, ez kale erabilerari dagokionean, eta azkenean nik, zuk eta euskaldun orok nahi izan beharko genuena zer da, azkenean euskara ikasten duen eta euskara hori bizitzako eremu guztietara edatzen duen edo eramaten duen jende gehiago izatea, ez? Horrek emango diolako, abestiak esaten duen bezala, arnaz edo arnaza gure hizkuntzari, ez? Zaila, erantzun ez dauka erantzun edo irtenbide errazik, baina esan dudan bezala, horrelako gauzak gero eta gehiago egin, sare sozialetan euskararen presentzia areagotu, garrantzia eman hizkuntzaren erabilerari. Eta gero beste eskola baten agointzen da horrekuan igorren mai inguru baten, eta azken baten da gure esku dau euskaldun iztun dakien horri, baina erabiltzeko gaitasunik ez dagoena ikusten ero ez dagoenak erreztasunik, ez? Da badaki euskeraz. Lagundu lotza hori kentzen, ez? Gure esku dau berba ikie pertsona hori, euskaraz ikie berba astiro, berak erantzuti euskara, supe, kustie berak baietz, ez? Eta nik adibidat ipin nontzien ikaslirei, da zan, hemen, porentzela Leroy Merlinera, ez? Eta kajan egoen neska bat. Neska bat, Amerikan izango zen, gaztelania beuken, bere gaztelania, ez? Eta inongo izango zen. Eta ni bidar sartu nintzen, eta esan duntzen, sostentinez, berak, de Katalonien da, berak esausten, tienes carne de socio, eta txontzen, bai, eta berak erantuzten, esan zenbakia, euskeraz. Da esan duntzen zenbakitze, eta eskerrik asko zuri, eta euskeraz. Karo, nik erdeaz eman nuntzen, berak erdeaz engusten, zer lehengo berri erdeaz izan zen, ez? Orden, lehengo berri izan bide euskeraz beti. Euskeraz, segero harritxun goza erantzunaz. Ganera, beretzako nik usto, nire euskeraz berra ikipe, gainaz, eta euskeraz egiotze, eta euskeraz, orden, anima bida jente bat, ez dana ikusten gai bere burua ero dauela justo entorno baten, erdeaz ekin dana, orduen, euskeraz badak izan da, baina ez dana ikusten, lotzatu ekin dana euskeraz ekira, animau, ez? Horretar holan, euskeraz, eta esan ditu, oso ondo zabiz, eta batuera baten egin ez dakit aitzeko moruen, eta animau, ez? Hori dau, danon esku, baina iken nunet askotan kontrako, ez? Ja, ikustozu apuraute daula eta erdera joten dozu, ez? Apuraute da, baina euskara jarraituko, da lotzik enduko txau, eskopaten hori da, polemia handizia hori zizetan da. Dugaela, ez bata, erdera joten dule, ez? Ez, haitzik enbide erdera, berak enbide euskara, ez? Gu lagunduko txau. Hori daula eta nonesko. Zaten da, ez? Eroriz ikasten dela oinez, eta hortaz, oianak esan duen bezala, aldu zuen guztietan, lehen hitz hori euskaraz egin, eta horrek beste guztia bintzate errazten lagunduko du. Bukatzen joateko, aipatu dut sarrerako aurkezpen horretan, Gaizki Espanabil 2018an, mendiaren altzoan izenez ezagutzen den liburu argitaratu zenuela. Honen inguruan bi kontu eskatuko dizkizut. Alde batetik, liburuaren inguruko laburpentxo txiki bat egiteko, eta bestalde gure ikusle edo entzulei liburu hau eskuragarri non aurkitu dezaketen komentatzeko. Liburu da putxo bat, hau txesan gehiago nire bikotekideen gauza bat. Guaz ginen mendiko lasterketako lan ja kanpora eta ume bilekin ja. 2000 eta
15 jaio zen bigarna, 16, 17 hasi ginen apurtxo, 17. Hasiko ginen, batez munduko kopa egiten. Eta, karo, geunken, materiala hori, arrazki pilo bat, eguneroko bat esan, baina idatzitxe gauza asko, apurtxo bat hori. Eta, bueno, Mikel da nire bikoteki, eta esosten, egin olako eguneroko olako sozer da naztaukuz, no, ez dau. Zure txikiteko historizak emez, hemen hasikoenaz, mendulako gauza txikitekuek eta munduko kopako karrerak eta... Bueno, nik idatziko, nire nasuzo abili idazten, idatziko, da zuk zuzendu, apurtxo bat, eta, bueno, probapizion hartien, eta urten zan, apur bat dukiteko 2018ko menduko lasterketen zera zan, da, lasterketa bakotxeko esperientziak eta arrazkizik eta gara apur iken du atzera, Nepalera jo ginen 2012, Nepaleko kontupe agertzen dira, eta hori atzera iken du txikiteko kontuek, mendiko kontuek, gureiten kontuek, mendiola, urkiola, eta da purtsu bat oso irakurte erreza, eta da nire historio txikitxo gari zingo litzekena, 2018 arte. Eta, bueno, jentiek bidabuenak, gaur egun salgai, asokan okin du, salgai, oin ez dakiz liburu egiten goleike, bueno, bidabuenak niaz kontaktua dizela, eta neuke mongotze liburu ero sartuko zet, eta nien politia irakurteko, Euskaldun barri bat entzat adibidez, erreza da irakurteko. Ero irakurten oikut ez dagoen batentzat, da zibedan hauntxe irakurten sozetan, ez da, liburu gatsa ez da, erreza da. Hortaz, luzapena, mendiaren altzoan liburua gogoratu. Bukatzeko, azkena, gure elkarrezketatu guztiek erantzuten dutena, ezta? Zer esango zenioke, orain, hemen, zure aurrean izango bazenu, zure 16 urteko bertsioari, edo bestera batera esan da, 16 urteko Oian Azkorrediteari zer esango zenioke? Bueno, igual, pazientzia hartzeko, ez? Ni atzera egin da 16 urte neukezen ez lako nintzen eta zer neuken buruen eta igual esan batzen, tranquiliatzeko gauzak, bizimoduek 1000 buelta, 10 buelta emoten dauzela, eta momentu horretan zauzen momentuetan pentseu, pasoko dala, torko dala beste momentu bat, pazientzia, 16 urteko bat hori eskatzi asko da, baina hoxe ez, ikusitzen zenbat gauza dauzen geroko bizitzeko, pazientzia hartu dela. Pazientzia gogoratu ezinbestekoa bizitzan aurrera egiteko. Mila esker Oiana, gurean izatearren eta hurrengo arte, ondo segi. Eta hau esan da bukatuzat emango dugu Osasun Iraultzailea FM-ren 38. atala. Mila esker entzuteagatik eta mesede bezala podcast hau partekatzea eskatuko dizuet emandako informazio guztia erabilgarria eta lagungarria izango zaiela uste duzuen pertsona guztiekin. Horrez gain Spotify ebaluazio bat utziko bazen igukete asko eskertuko genuke. Hurrengo atalean izango du elkarren berri, bitartean ondo segi.